Kaixo, ni Braga naiz eta hau ala bestea jokoa egingo dut. Mila esker gaztea. Konposatzea ala pintxatzea. Konposatzea, bai. Gehiago esan dezaket, bai. Dantzatzea ala abestea. Dantzatu. Zeba! Ba, tio, gauzak esan dezaket dantzatzerakoan, orduan, dantzatu, pim-pam. Gorritoak ala gominolak. Gorritoak, gominolak, asko gustatzen zaizkite, pero tu, ya me he cansado. Me he cansado, ¿por qué? Ja asko jan ditut, belarritako asko egin ditut gominolekin, erresinarekin nahazten, txerrikeri haundi bat, nire logela usain oso txarra zeukan, orduan, gorritoak. Madril ala Barcelona. Madrid goa naiz, eta Madrid, bai, Madrid. Apple ala Android. iPhone. Zeba! Airdrop, hoberena da, nire dana egiteko eta dena. Autobusa ala metro. Autobusa. Bueno, Donostiko metroa ez. Madrilgo metroa. Igual, bai. Bueno, baina autobusa hobeto, ze bai, argia ikustezu. Baina ere metroa, bueno, ba ez dakit. Mila esker maitiak hau ikusteagatik, mila esker gaztea. Hor egongo naiz pintxatzen, abesten, nire sari sozialetan jarraitu. Eta hori, importantena, oso ondo pasa, guapi, musu handi bat, agur! Zure musika